Eta Bizkaiko bertsoi txapelketaz gain, eta Bizkaiko bertsozaleetaz gain, itengo dugu Jon, eta telefonoz bestalde dugu. Kaixo Jone, eguardion. Kaixo eguardion zuei ere. Bai, zer moduz, ondo? Ondo. Azteko gogotsu eta prest. Hoi da. Bueno, lehenenik itzen dezagun Bizkaiko bertsozale elkartea, ez? Usteet 1983an sortu zen, ez? Hori da, Bizkaiko bertsozale elkartea bere horretan 1983an sortu zen, orain dela 30 urte, baina zukondo esan bezala 1983an, orain ezagutzen dugun elkartearen lehengo hasia edo lehengo elkarte hori, orduan, bertso eskonen elkarketa bat izan zen, eta 83an batu ziren, eta horregaitik aurten 40. urte hurrena ospatu dugu bai. Eta hortik irakurriet, hasierako hartan egon zan oso bertsolari Xabier Amuriza, ez? Bai, orduan, bertso eskoletatik zebiltzan batzuk batu ziren, baina egia da horren oinarrian bazegoela ordurako, bereziki Xabier Amurizak eta beste batzuk bertso eskolak sortzeko eta, bertsolaritzaren transmisioa beste modu baten ere emateko egindako lana. Eta gero sortzaileen artean, Cristina Mardarazbera, Jose Rabilbao, Carlos Ibarzabal, Koldo Tapia, taldetxo bat batu zen, eta gerora jente askoz gehiago bai. Eta azkengo hamarkadotan, nola igaro da Bizkaiko bertsozale elkartean, nola ibili da? Egia esan, sortu zenetik edo, hasieran esan bezala, hasieran bertso eskolen, bertso eskola batzuk elkartu ziren, bereziki garai hartako, tramite burokratiko eta aurre egiteko, baina segidan argi ikusi zuten, transmisioan, hezkuntzan zutela beharrik nagusiena edo, egitekorik nagusiena, eta ordutik ona, hori izan da elkartearen zeregin nagusia, ez? Eskoletan bertsolaritza lantzea, hori izango litzake transmisio lana, eta horrekin batera bertsolaritzaren sustapen lana, hau da txapelketa eta plazaren sustapena, beste gauza askorekin batera, ikerkuntzarekin batera, eta baina ardatz bezala eta oinarrian, transmisio eta sustapen lan hori da Bizkaiko bertsozale elkartean egiten ditugun lan nagusiak edo. Eta esan bezala, bihar urria bat igandea, hasiko zeate ja txapelketakin. Nola ikusten da urtengo txapelketa? Hori da, zuk esan bezala, igandean bertan, bihar urriaren batean hasiko gara, Bizkaiko bertsolari txapelketa 2023arekin, udabarria bertsotan sailkapen fasea izan genuen, beraz nolabait txapelketaren hastapen hori edo eginda daukagu, motorrak orduan berotu genituen, eta, orain udazkenari ekiteko gogotsu gaude, naiz eta eguraldiak udara, edo burua udara eramaten digun, baina guk udazkenare ekiteko gogoa ere badaukagu, eta gu bentsat gogotsu gaude biharre mungian olalde aretoa betetzeko, bertsozalez betetzeko. Bai, gainera, bai udazkena eta negoi izaten dira bertso txapelketako garaia, eta hori ni, ibildin ezola Bizkaiera, ez naiz iritzi orain, Gipuzkoa eta Euskal Herria eta Nafarroa bai pizkat, baina Bizkaiera ez naiz jun txapelketa beti guztea, eta justo udazken parte horretan nola, igande hori jun txapelketeko saio bat entzutea, Kristo izton plana da, Jon, Bai, ez da? Begira, orain artez bazera etorri, aurten konbidapena badaukazu behintzat, hori da, kanporaketa guztiak, zuk esan duzu moduan, igandetan edo, jaiegunetan izango dira, azken azaroaren batean delako, ez da igandea, baina bai gorriz markatutako eguna, eta,
biharko guraldionarekin ere gonbidatuta zaudete, baina egia da, bereziki gogo gehiago sartzen dela, igande arratsalde baten, arratsaldeko 5 areto batera sartzea goxo-goxo eta bertsoak entzutea, plan bikaina da. Eta urten, entzun dugun arabera, jende berria dago txapelketan, ez? Bai. Bueno, beti, Bizkaiko txapelketan, txapelketetan 18 urtetik gorako gaztek ematen dute izena, denek, baina 18 urtetik gorakoek eman dezakete izena, eta aurten ere hainbat aurpegi berri izango ditugu, esan bezala lehengo fasea gainditu dute batzuk, beste batzuk ez, baina bai txapelketa gaztea izango dugu, adinaren bataz bestekoa 28 urtekoa da, eta ez dakit 16 bat edo dira 25-26 urte zazpikoak, beraz txapelketa gazte izango dugu eta aurpegi berriak kantuan entzuteko aukera polita izaten da txapelketa. Bai, azkengo txapelketa uste nire Ibarzabal irazizola, ez? Hori da, azkenengo txapelduna, hor 2000 bereze orain arte urte bikoitietan egin izan dugu txapelketa, 2020 berezea izan zen, denodakikon bezala pandemia gaitik, orduan azkenengo txapelketa 2020 eta 2021 bitartean jokatu genuen, urte bitan bananduta, eta hori da, finalean puntu gehien lortu zituen bertsolaria, eta ondorioz gaur egungo Bizkaiko txapelduna nire Ibarzabal da bai. Bueno, txapelduna Gipuzkoarra urretxuarra ni zumarrakoan ez, así que handia, bai. Eta, bueno, Markinarrek ez dute berdin esango, baina, baina bai, badauka hortik ere. Eta, bueno, ikusi behar aurten nola dijo txapelketa, finala uste eta abenduaren hasieran izango dela, ez? Hori da, finala abenduaren 16 izango da, larun bata izango da, Bilbon, Bilbao arenan, Miribilan, eta, Bizkaiko bertsolaritzaren festa handia izaten da, baina nola ez, Bizkaikoak bakarrik ez, Euskal Herriko mundu guztia, bertsozale guztia gonbidatu gura ditugu bertara. Pentsatzen, prestatzeko txapelketa hau, makina bat lan aurretik egingo zenintuzten, ez? Bai, bereze, txapelketa prestatzeko, ez dut esango urtediko lana izaten dela, baina txapelketa aurreko urtea bezpera, aurreko urte horretan makinatxo bat lan aurreratu behar izaten dira, denetik aretoak lotu, denetik apur bat, baina egia da, txapelketa elkarteak bultzatzen duen gauza bat da, baina talde antolatzaile bat dago, eta gero saioko bertso eskolen laguntzera izaten dugu. Beraz, taldean eta gironean egiten diren lanak beti egiten dira errezago eta posago batez ere. Izu, eskertu izu, gaur gure kinementxe izana, ez saioan eta gure bertzaitzako tarte honetan, esplikatzeko pixkat Bizkaiko txapelketa eta Bizkaiko bertsozalekartearen sorrerera, ordeon, bihartik aurrera, animoak, eta izango dugu elkarren berria, gero xago finali dira, igual beste deitxo batengo izuet, pizka nola junden, eta finali begira berze asmo dauden. Oso ondo, gu posarren, dei horren zain eta gure berri emateko gogoz, beraz esandakoa guztiok gonbidatuta zaudete, igande arratsaldetan, larun batetan, finalera, edo hori da, nahi duzuen saio horretara. Oso ondo jo, nahi duzuen arte, eta animo. Eskerrik asko nahi duzuen edarte zuei ere, agur.